Zein izango da bigarrengo platera? Solomilloa. Azpizuna. Azpizuna. Azpizuna, joa pixkaterekin. Vale. Oso ondo, osagaiak esango dizkizuet. Idiaren azpizuna, hemen hirugitarrak ehetuta, gazta, atearen gibela, esnegaina eta patatak. Prestazitzeko. Venga, bueno, lehenengo egingo dugu miloja, guarnizioa. Hori da. Eta asko gara, hori da. Patata zerrak egiten. Aparata oso ona da, ezta? Bai. Benetan. Normalean itzen dut fiambreko makinan, bueno, honegaz be bai, ondo doa. Mandolina izena du, ezta? Mandolina, bai. Mandolina. Eta honek dako gainera korte asko. Bai, era askotakoak. Bai. Batzutan era batean, gero bestetan, bai. Eta bagoaz. Ikusten duzue, azpizuna, idi azpizuna, razillo bat bakarrik aningo du, baina osua ekarri du. Razillo bat, baina gure bilbotarrak pieza osua ekarri du. Benetan ikusteko pieza da, Bai. Kolore aldetikan eta itxura aldetikan. Eta gero, idi beak, beira, ze txuleta, idi txuleta hau, zoragarria. Gaurko honetan, hau, erakutsi bakarrik aningo du. Ez deu jango, geuk ez deu jango. Bueno, gero igual jango dugu, ez da? Bueno, behar bada. Barri gazteki txiki xamarra da, ez da, nonentzako. Bakizu. Solomillo osoa, ekarri behar. Razillo txiki bat egiteko. Claro. Bermeotarra. Bermeotarra. Eta joango gara, hau egiten. Ingo dugu, miloja bat. Hori da bai. Dugu patata lehenengo. Aragiak gehien bat ekarri duzu ikusteko zeu jutentzea erostea, aukeratzea, eta horrela, ez da? Bai, bitu, astero, joaten gara almazen batera, eta entrekot guztiak jaser behar dugun eta dana aukeratzen dugu. Bai, zeitzik dau diferentzia asko, batxo. Bat erosi o beste erosi. Zu eskatzen diozu, ekarri hiru, hartzen due lehengoa. Eta aukeratzen badozu dau diferentzia handia. Eta joango gara. Benetan itxura. Bai, ikusiko dozu gero igiritzen dugunean zelako beta daukan eta... Xamur egongo da itxura guztia. Bai, eta gainera brasan egingo dugu. Bai, gero erdengo gara gure terrazara, gaur badugu parrillatxuet. Parrillatxuet txiki dalako, baina, bueno, ea... Bai, ingu, nola funtzionatzen duen, hori da. Zeuek jatetxean badakazue parrilla baitare? Gu behar bada egiten dugu aldogun guztia parrillan. Bera, ikatzana baitare? Bai, ikatzagaz. Bueno, ikatzagaz. Bitu, gaur ekarri dugu, gero ikusiko dugu, kokosko karboi bat. Bai, ikatza bai. Bai. Gutxika, ja badoa. Lotarra badue beti nobedadia eta momentu honetan, hori izango da, parrillaren ikatza. Bai. Ja, nola egiten du. Bai, hau ekarteko da oso garbia eta... Eta azken kapa patatana ipingo txagu. Hau labean sartuko dugu, parrilla juten ginen bitartien, ezta? Ondo. Olioa eta ez beak irugilarrak soltatzen du zeakin koipeakin nahiko. Nahiko. Eta listo. 180 gradutan ondo? Ondo. Eta bagoaz. Labera. Entxe utzi. Eta ordu bat edo. Eta bitartian, zati prestatu ingo dugu azpizuna. Kanpo agoteko. Ogi hauek ere, ogi barkatu, zea patatakin bukatu dugu. Bukatu dugu. Eta listo. Igual erdiko errazio bat atarrakatxogu, ezta? Bai, forratzen hasita erdikoa. Claro. Zuena. Aukeran emanezke hor txin erdikoa. Bitu zela pitxuna, Eta bitu errazio on bat. 200 Goita bost ordu izango da, bai.
Parrillara goaz orduen? Hoxe makarrikan, gatzata gero ipiniko diogu. Bueno, botako txago apurtxu bet. Hori da, guazen. Beira ze parrilla bolita. Bai. Apurtxu bet. Eta... Hala. Jakeiak ja... Bai, badu indarra, eta bitartean nahi bai izan ezkeo ikatza esplikatu ezazu. Bitu, bai, bitu. Ikatz oso garbia da, Bai. osea, kajatan dator, eta bueno, batxutan bebai erabiltzen dugu hau, edako kaloria asko bebai. Eta... Transmititzen dio aragilari Bai, usaia eta... Bai, usaia nik uste dut azkenean aragiak beba ematen zo, bere grasa, bere koipea, ba, nik uste dut brasan geratzen diela ondo, ba, gauza koipetsuak. Ba, ez bada, besugo bat, okela, gauza koipetsuak. Eta bere ekeagaz, ba, nik uste dut geratzen dela. Bai. Eta esan duzu honek, koko... Bai, hau karbon de koko da. Karbon de koko. Kokosko ikatza. Bai. Ondo. Bau badoa. Eta badoa. Bai, ze tramankulu dotoria, Bai. Hor, azpian ipini ditugu zati batzuk, eta zue nola eman diozu honei, zeakin, zu ematen zaio pospuluakin horrela. Bai, eta holan puztute, eta hau etxerantzako, nik uste dut... Aproposata. Bai, momentu batean ikusi nahi dut, eta erakutzen dugu nola dan. Abeira, ikusten, pieza hauei, zu eman, eta nola gorritzen dan. Ez dago moitu berrikan da horrela? Ez. Hola ikusteko tola pixkat? Bai. Hola, venga, ba. Eta jarraitzen dugu, solomilloagaz. Eta bitartean joango gara egiten saltza? Saltza, bale, guazen da barrura. Zerrena izango da, saltza? Fuasko saltza bat. Ataren gibelakin egin hau batzea. Hau egosten duguan, jatetxean egosten dugu, eta bitu. Hau ipingu. Bai, hementxe. Berotzen. Bai, garrituko dut pixkat bakita. Azpizunaren odolak entzeko. Bai, hobeto. Eta ingo dugu, dado batzuk. Hau egosten duguan, ez dugu egosten askorik, eta oneri bebai ematen txagu apurtxu bet ekeiagaz. Ah, bai. Eta epiperle dautza beltzade badak? Bai. Kanpotek. Gatzikan ez? Piperrautza bakarrikan? Ez, gatza botaten txagu barrura, bai. Hola, mikui bezala horrela inda hori xen, ezta? Bai. Eta barrura. Hande egingo da. Zestine gaina, eta ahategi bel zatiak, tola xen izango da. Bai. Gero birrindu, eta... Bai, kolatu, eta listo. Saltza ondo dijo, hola xen? Bai, badoa, suabe, desegin den, eta nik uste dut egongo dela. Preste egongo dela. Bai. Ja, Bai, bada. Bueno, hau hoberena da, oskailuan sartzea, hobeago manejateko, zeitzik gero ingo dugu markeu. Markeu hemen, zatitxu bet. Bitartean, igual ingo dugu friture. Bai, hori da, hortxe, daukazu, entxufatuta eta prest. Eta listo. Ikusi duzue, zera errexadan saltza egiten, esne gaina eta foa zati batzukin. Hori da. Eta botako txagu bebai apurtxu bet gatxa. Hori da. Bai, kasu honetan guk zati ederra bota dizkiogu, baina bestela iskinak eta hola saltza egiteko beti hola aprobetxatu. Hau beto jatea hori da. Guk ikusteko hori zati politena bota ditugu, baina bestela iskinak, muturrak, horrela.
Eta hau, ingo dugu, Bai. amenko leu. Hori da. Salda egin deia. Joan gara orain igual ikusten zelan doa kanpokoa? Bai, ere baino lehenatik joazen kanpoa. Venga, ba, guazen. Bai. Ai, ze txuran. Bai, badoa, Badoa. Badoa. Nik Nei, uste egik izan da dut, gutxi inda gustatzen zait, gutxi inda, ba, Bai. igual nik uste dut, Zuri aldo nola gudaiara. gustatzen zazu? Gutxi egin da, Gutxi be, da bai. baita ere, Bai, ezta? azkenean, Hori da. okela ona, Bai. gutxi egin da. Hala, biz azken... Nik uste dut badagoela, Venga, platera. Platerara. Hobeto. Hau txiku Ze hemen. txura. Eta barrure. Ze zati ederra. Hemen dakagu. Vale. Zartaia prest. Hau, eta atarako txagu lamina bat. Hori da. Honek joko handi ematen du, labian zartu igual zati handi bat, eta gero osgailuan eduki, Bai, eta behartu ala hartzen duzu zati bat, claro, satitxu bet. hori da, egunetan ondo konserbatzen da. Ez. Hori Ba, da, hau, pita ze polita, bai, eta hau ingo dugu markeu. Bai. Hori da, beira erakutziko diet. Bai, Nola, inbeste kapakin ze polita gelditu dan, eta orduan aukera ematen digu osgailuen eukitzeko, eta egunetan konserbatzen da, zati bat hartu, bai. behartu ala egin da, listo. Eta hau ja. Ze txurona daukan, Bai. Nik uste dut ja hau ja listo dagoela ja, Zer duzu, Hau plateria bakarrik- ipiniko duzu zenean? Momentuan honea pasan lan emazu? Bai, momentuan Hori da, hori da. onda pasakot. Hau da bakarri markatzea. Bai. Baina Eta- gero honek zenba joko ematen du, ne? Bai. Hori Hau da. aguaten. Hau horrela arrautza prejituakin, Bai. pastakin, Hau edozein plateragaz ondo Ondo doa. geratzen da. Arrainagaz, be bai, Hori edozein da, gauzakaz. hori da. Bai. Hau kamaran gorde eta Eta- egunetan ondo dago. Zati bat behar dan momentuan Claro, hartu, buelta eta buelta, Eta hau egon alda kamaran, ba, hogei egun, osea... hori da. Ba, joango gara egiten, ezta? Hori da, bai. Horako dugu platera, ditu saltza. Vale. Ipingo dugu. Lela hau, igual... Hau. Eskina batean. Ipingo txagu solomilloa gainean. Hemen dana ona. Bai. Saltza gibelarekin, ataren gibelarekin. Claro. Hau asko gustatu zaigun osagaia, eta nola ez, Eta araio honak... botako txagu apurtxu bet brilloa. Bai. Hemen azkenean, solomilloan, azkenean garrantzitsuena da, ba, produktoa, solomilloa. Bai, era ona izatea. Solomilloa ona bada, ba, gatzana da, solomillo ona estropeau. Hori da gatza. Eta belar hau, itxura daka, eneldo, euskaraz, anete. Anet, bale. Ba, nik uste dut, holan, ja, jan aldala. Desiratzen dago, porratzeko. Ba, orain, dastatu baino lehen, azken ukitu ezan, eta postu baino leheno, berehala, dastatzeko prest. Milorria egin, patata, gazta eta iruilarrarekin. Geruza desberdinetan ipiniaz eta labean sartu. Milorri zati bat gorritu. Esnegaina eta ahate gibel zatiak egozi eta birrindu. Azpizuna parrillan, buelta eta buelta egin. Dastatzeko... Bueno, egon, botako Bai. txuta purtsu bat gatza, Ah, bai, hori da. Zagoxua Maldona, galdetzen da, bai. Eta dana zurea, ja. Mira, kutxillo ere ez da apropos aragilentzako, baina hain biguna dago, Claro. segitu den hori da. Aragi zati hau jatia plazerra da, dago. Bai. Xamurra. Biuna. Ondo. Bai,